eta aponak. Hirugarren, aponak kainika gorantz bota eta holan, danak zulo eran ipintzen jumizara. Hani kontako zuen Euskal Herriko gaztelu eta torretxe. Euskal Herrian zehar gaztelu eta dorretxen ugari daude. Batez ere erabiltzen zituzten. Erregeetan du gizon indartsuak bizi ziren. Gau daudenak museo edo jatetxe hotel bihurtu dira. Butron gaztelua Gatikan dago. Gaur egun museoa da. Bizkaiko gaztelurik sendoenetarikoa da. Gazteluak 3 dorre ditu. Carlos bosgarren gaztelua. Hondarrabin dago. 12. mendean eraikita dago. Guda asko eduki ditu. Garrantzitsuena orain ezagutzen dugun alardearen jatorria. Aurreko fatxadan 2 buruko arrano baten eskudoa dauka. Arteagako gaztelua. Gotiko estilokoa da. Metroko altuera du. Barruan garaje bat dauka. Gaur egun hotela da. Barronaren dorrea. Viane herrian dago Alaban. Harresi batekin gudatzen. Harresi bat gudatzen du. Zubi altzapor bat dauka. Eta behan putzua. Dorrerik horretoen zaindutakoena da. Ya está. Zabaltzen dati. Eta gero, hemen dauko lanpada bat ezkata, edan etxezazu eta hemen daukos volanderak. Eta hemen takoi, eta gero hemen beste takoi bat, haue atie, edo hemen atzineko beste gauza bat, salbixe, dauko, bat duten. Gero ezabatzen da, danon etorten da gaiztu, da, gero hemen epintzazu, holan zakartutazu eta Maria huitzen da. Gero hau da, zabaltzeko, eta jazta. Eta zarratzen da, holan. Zabaltzen modu. Na. Joder, hau, noiz. Ya está.
Inosiko zu gaztelik edo dorretxerik. Ander, hoy castillo. ¿Eh? Hoy castillo. ¿El castillo se llama? No, yo no. Indonesia. Ze gaztelu uste teiatzu? Ba. Zertan ez? Gustatzen zaizu gaztelu? Ba. No, jolastu itxara. Zerraz, Hori gaztelu jolasoa da. Bai. Zer, igan? Zunek uzen duzi gaztelu edo dorretxe baten. Bueno. Usera inoz gaztelutara. Ez da gara gaztelutara norek asmaua nori asamblari. Ni pentsa namazan bi asamblea da. Baina, aite dizanatu norre bisek eta aita kastiluna egakiban. Zuzentzu bi aukeratu zen izan da. Antxineko bizitza eta kastiluna. Te pintxau auletak. Horrek letra no de pintxau? No. Danabek. Da hori karteilue nundik atara da hori. Karteilu? Ez, hau. Interneten toponaban argazkixo eta imprimidu. Gero pintxa. Zerkadan, zi? Le informazioa nondik topauzu, liburutatik, internetetik edo Internetetik. Eta norik atara da topau zeure haitxek edo ama. Esan da topau. Diko naketara zabitzen haitxek. Zer handeak? Zer mola urtie. Zer? Hau, kartu ninizen? Norek eman zen. Jone.